Eta zentzu horretan udalagintea osatzen dugunok garbi geneukan alderdi guztietako zinegotziei informazio osoa eman behar zitzaiela, eman behar zaiela eta emango zaiela. Hori hasiera-hasieratik garbi utzi nahi dugu. Bestalde, herrian ere aipatu behar dugu apustu handi egin dugula elkarbizitzaren alde. Eta garbi dago elkarbizitza horrek ere bere islada eduki behar duela arlo politikoan. Eta guri ere badakigula printzipioz elkarbizitza horren ere eredu izatea. Guztia zenekin helburu nagusi batekin. Eta da, udaletxean hartu beharreko erabaki nagusiak alderdi guztien artean konsensuatu eta partekatuak izan zitezen. Eta hori nik uste maila txukun batean edo lortu dugula. Eta zentzu horretan benetan eskertzen dut oposizioko taldeek izan duten portaera. Zabaldu dizkigun, eman dizkigun partekatze aukera horietan azaldu duten jarrera baikorragatik. Bestalde, ordenantza fiskalak eta 2012ko aurrekontuak ere hau batez onartzea lortu genuen eta gainera urtea amaitu horretik. Zet uste aspaldi hori lortu bat zegoenik. Eta hortik aurrera, udalaginte talderen lehen esfortzu eta ahalegina krisiari aurre egitea izan da. Oso une zaila bizitzen ari gara, eta Urnieta eta urnitarrak ez gaude hortik salbu. Udala ez dago bere unerik onenean, ez da ere Euskadin ditugun beste bi administrazio nagusiak, Eusko Jaurlaritza eta Aldundia. Aldundiak gaine bere egoerak eragin gehiago suposatzen du Urnietako udaletxean, zeren Aldundia berak aurreikusitea dauzkean diru sarrerak ez lortzeak, ondorio goza hektariko behitu aurten ere aurreko urtean gertatu zen bezala, aurten ere ziurrenik, aurrez udalei aurreratutako fondo foral horren zati handi bat itzuli behar izango digula urte amaieran. Aurtengo kasuan, 2012ko kasuan aurreikuspenek diote 10% itzuli beharko digula. Beraz, horrek ere muga handia suposatu digu gure 2012ko aurrekontu horietan. Urnietan, ezin dugu gezurrik esan, langabetuen kopuru handitu egin da. Baina ere berean aurrekontua murriztu arren, gizarte egintza atalean, herrian behar izan duten herritar guztiei bere laguntza bermatu egin zaie. Mezu positibo bezala edo, Urnietak, inguruko 5 herriekin batera, Donostialdea Mendebaldea izeneko bailara osatu du, eta bailara mailako enplegu plan bat ere garatzen ari da. Horretan, sartuko dugu bintzat, datozen hilabetetan gure esfortzurik gehien. Azkenik, nire lehen saioa bukatzeko, Urnietako udalak esleituta zituen zerbitzu eta kontratu asko errebisatzeari ekin dio. Aurrekontu memorian komentatu genduen, errebisatuko benituela kontratazioak, batez ere udal eraikinen garbiketa, eta horrekin hasiera eta lizitazioa da, publikatu berri da, eta esleipena bidean dago. Nahiko lan egin da, nahiko enpresa, garbitasuneko nahiko enpresa ezberdinetan banatzen zen udal eraikinen garbiketa, eta gure nahia, lizitazioen bidez enpresa bakar batean batzea da. Horrek ez du esan nahi, langileek subrogatu egiten dira kontratazio berrian, beraien hitzarmenak garbitasunekoak hala bermatzen du eta udaletxeak ere hala bermatu egin du bere oinarrietan. Baina, enpresa bakar batek emango luke, eta koordinazio horrek ere, koordinazio hobetzaz aparte, prezioaren murriztapen bat ere ekarri dezake. Duela urte batzuk, Urnietan jaien inguruan hasi ziren hainbat elkarte lanean, kultura sailarekin batera, Samir jaiak prestatzen, jai errikaiagoa izateko. Azken urteotan izandako arrakasta dela eta elkarteek egindako eskaera bati erantzuna ematen dio batzorde honen sorrerak. Elkarteek parte hartzeko gune bat izateari hain zuzen. Batzorde honetan jaiaren egitaragoa, kartel ofizialak, jai hasiera emango duen, suziria botako duen pertsonaren izendapena eta besteen bat erabaki hartuko dira. Baita beste gaitan proposamenak botatzeko foroa izango da. Azkenik, udal korporazioa osatzen duten alderdi politiko guztietako eta elkarteetako ordezkariek osatzen dute batzordea. Eguneko zentroa, hau nik usteet berrikuntza nagusigoa dela edo garrantzitsua dela herriarentzako, batik bat egun herrian dauden dependente asko, juten direlako eguneko zentru desberdintara herritik kanpo. Eta herrian ezin dute, Urnietan ezin dute honelako zerbitzuaz baliatu. Honekin, udaletxeak diputazioari eskaini dio lokal bat, eta diputazioa jarriko du martxan urritikan aurrera 15 pertsonentzako zerbitzu hau.
bertan aukera edo lehentasuna behintzat izango dute herritarrek.